Eskontzen mundua asko aldatu da azkenengo urteetan, izan be esaten da, geroz eta jente gutxi eskonketan dala gaur egun, edo eskonketako arrazoia beste bat izaten dala duela urte batzuekin alderatuta, baina herritarrak zer diote, herritarrak igarri daue aldaketa hori, herritarrak zertan nabaritu daue aldaketa hori, guk gaurkoan arrasateko kalietara etorri gara galdeketara. Bueno, zeu, eskonduta bazeuz edo? Bai, alarguna naiz, bai. Eta, bueno, zeure eskontza eguna eta petzen dugu guan eukiko zula, ordutik ona ikusi oso eskontzak aldatu indian, gero eta jente gutxi eskonketan dan, edo bilakaera bat egon dela, eta... Bai, nik uste dut aldatu dela pila bat. Ondikan jenti eskontzen da. Baina, bueno, lehenengo uste joaten diela elkarrekin bizitzen, umia edo eukitzen dauie, gero eskontzen die edo ez, baina, bueno, bai, gutxi hau, lehen baina bastante gutxi hau eta beste modu baten. Eskontutan hau bai. Eta, bueno, bere momentuan zergatik erabaki zen baita eskonketia, zein aldatu indi baita garaixak eta... Bueno, lehen igual zan formalidea die edo ez dakit igual segure gaitik eta zelan egoten bazinen ja eskonduta eta Andri igual segun zelan azaukasun be gure tokixen be, zan asko, bueno, kotxiakin eta olako gauzak eta hobeto izango zen eskontxien badezpada. Baina hori elixatik eta laukagoza pentsau bez. Gentia ja parejatu itzen diez da ja zetako esaten da bie eskondu. Batzuk bai, gero igual denporaz itzen da bie, baina bezelan zelan gu dano zan eskondu da parejetan puen. Da oinez, oin ja zelan faten diez bizitzen batera asko belen hau. Batzuk lehenko moruen eskondu entzen die, baina ez dakiz, zu topetan bozu neska guztan entxejatzula, eskondu eta gitxo, baina beste batzuk asko ez die, eskongetan arrimetan die, bizi, batera eta aspergetan bari, oin jenti ez da guantetan lehen bezala inbeste. Orduen juntetan die eta ondo doien bitxartien gauzie, ondo, baina gero bakotxa bere aldetik eta puntu. Nire inguruan jentia ez dabil eskontzen eta pentsatzeot herrian bertan bez ditut eskontza asko ikusten ez. Igual lehen Eliza inguruetan egoten za jende gehiago, Elizak eurak begoten ziren, bastakizen denbora lehenagoz ez, okupauta. Oin ez daukate percepzio hori, hombre, pentsatzeo jentia bai eskonduko dela epaitegian, baina hori ez da nesa invisible egiten, bakoitza jungo da bere firmatxua bota eta igual gero petit komite baten igual ospatu edo ez, edo igual familian bebai, ez? Baina kalera begira ez da invisiblea, pentsat nik hau da ikusten dutena. Eskontzatan bertan, geroz eta jente geixo egoten da, geroz eta jente gutxiu eskontzan bertan, zelebrazioan eta? Eskontzan bertan, bueno, ez dakit, nire kasua mentzen, semia eskondu zanin, gu etxekuak egon ginen bakarrik. Gero beste eskontza baten bai egoten da haundixa, baina ez geixen be, familixia izeten da nahi arrebak, gurasuak, da aitona monak eta hola. Aspaldian, bueno, indala gutxik banazela eskontza batera, eta, bueno, ezauen jende asko, baina kristona izan zen, kristona, baina ez dakiz zelan doinen nuen, ez dakiz. Adibidez? Jende asko gutxi, ez dakiz. Azkenengo egon nintzen eskontza izan zen udaletxien, Donostin, eta bakasu horretan egon zen jende asko eskontzen. Guk ordu geneukan, baina gu baino lehenagoz beste pertsona batzuk be eskontzen ebizen. Eta gero ospakizun horretara jende asko etorri zen. Bi emakume ziren eskontzen zienak, eta dortzen ziren euren familiko jente asko, lagunak bebai asko, eta esan izan eskontza intimo bat. Izan ospakizun bat hola nahiko ez dakit, ospakizun handi bat. Zergatik eskonketan dan edo, arrazoi hori edo? Nik inguruan dauketena bentzet, eskontzen dienak die harremana papeleu gaitxik. Geixen be, biedalako, hori papeleu boi eta zin maz, bestelan ez litzake eskontuko nik uste dut.
Ba, ez daukat ideip ez erretik, ideip ez. Uste du gero eta gutxi hau eskondu bitzen didezela, eta leixatik gutxi hon dion, eta nik uste dut ikusten dutena eskondu ez elkartu itzen diez, eta bakoitza bizi da bere moruen, ez gu bezala. Aldatu da pila bat, baina ez dakit ondo zelan doien, Batzuk eskontzen die alarguntasune pentsinuarekin arazorik ez izateko. Ni adibidez izatezko bikote izan da, ez daukat eskubide berdina. Eta beste batzuk eskontzen die, ospatzeko bebai, ez? Pertsona horrekin egon badia hainbat urteetan, eta, maitasun hori mantentzen bada, ospatzeko modu bat bebai badalako, ez? Batzuk igual, gauza batzuk ingo da bie, ez? Eskondu, ero papel batzuk, baina bestelan, ez dauki igual hainbeste premina, ez dakit.